elikaduran burujabetza lortzeko helburuarekin mundu bat eta mugarik gabe Nafarroak pasaden urtean proiektu bat jarri zuten martxan eta aurtengo prozesua hastear dago. Hori dela eta mugarik gabe Nafarroatik gaur Maialen Txantre dugu gurekin. Arratsaldeon, Maialen. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi zuek. Posten naiz, ni baita. Bueno, konta iguzu orduan, zertan datza zehatz-mehatz proiektu hau? Hasi ginen, aipatu duzun bezala, proiektu honekin hasi ginen duela urte terdi, eta pixko batzen, bi erakundek, bai mugarik gabe Nafarroak eta bai mundu batek, lantzen genuen elikadura burujabetzaren gaia. Orduan aukera izan genuen bien artean eta beste hirugarren elkarte batekin, IPES-ekin ere bai, Nafar gobernuaren diru laguntza batera aurkeztea, eta proposatzea proiektu bat elikadura burujabetza eta genero berdintasuna Nafarroa mailan lantzeko. Orduan hori aipatu bezala duela urte terdi hasi ginen proiektu honekin eta aurten segitzen dugu. Eta zergaitik da beharrezkoa? Gure ustez elikadura burujabetza azkenean da gizartea planteatzeko edo gizartea antolatzeko bertze modu bat, ez? Iruditzen zaigu elikadura bai ekoizpena, bai kontsumo aldetik gizartearen oinarritako bat dela, eta gaur egun hemen funtzionatzen duen agroindustriak eta multinazionala handiak eta elikadura sistema hau nola antolatua dagoen, iruditzen zaigu ez dela bidezkoa. Orduan elikadura burujabetzan proposamenak hori dena eraldatzea proposatzen du, eta bai ekoizleentzat eta bai kontsumitzaileentzat eredu justuagoak sortzea edo berreskuratzea. Zein da ematen den egoera hori ekoizleentzat adibidez, ekoizleengan? Gaur egun Nafarroa mailan solastuz gehien bat indar handiena duna da industria eta agroindustria handia, orduan nekazari eta abeltzain txikien egoera gero eta zailagoa da, ez. Ekoizpen aldetik bultzatzen dena da, geroz eta ekoizpen handiagoak izatea, lursail handiagoak, makinaria handiagoa, geroz eta belburu gehiago izatea, eta ekoizpen txikiak edo lurrari lotuak edo artisauak, geroz eta oztopo gehiago dituzte bai ekoizpenerako, bai salmentarako eta barretarako. Orduan, gure ustez eredu hau, lurrari hurbilago dagoen eredu hau, pertsonen arteko harremanak zaintzen dituen eredu hau, gure ustez egokiena da eta eredu hortan sinesten dugu, orduan gure planteamendua da eredu hori babestea eta indartzea. Azkenean lan baldintzak oso txarrak direlako, ez? Ez dakit lan prekarioa bihurtzen da. Bai, pasatzen dena da, gaur egun desbaloratu dela lan hau, ez? Orduan, eskatzen dena da, geroz eta ekoizpen handiagoak eta handiagoak izatea eta ez zaio garrantzirik ematen kalitateari. Orduan, lehen sektorean lanean ari den jendeantzat gero eta zailagoa da errentagarritasun bat lortzea, ez? Zen prezioak jautsi dire eta salmenta prezioak jautsi dire, minon ekoizpen kostuak geroz eta handiagoa dire, orduan errentagarritasuna lortzea eredu txikiagoetan zaila da. Bilatzen duguna da eredu hauek bideragarriak izatea ere bai uste dugulako beharrezkoak direla. Eta nola pairatzen dute kontsumitzaileek hau, zer eragiten die, ez? Nik uste kontsumitzaile hongan, eta nire bai kontsumitzaile bezala sartuta, gehien bat badagona da ez jakintasun handia, ez? Dene gozaltzen dugu, bazkaltzen dugu, afaltzen dugu egunero, minon ez dakigu janari hori nondik datorren, edo nork ekoitzi duen, edo ze baldintzatan lan egin duen hori ekoitzi duenak, ze baldintzatan ekoitzi den produktua bera ere bai, ez? Ez dakit barazkiak jaten baditugu, ez dakigu ze tratamiento izan dituen barazki horrek, edo haragia jaten badugu, ez dakigu haragi hori nondik heldu den, edo animali hori ze baldintzatan egon den, ze antibiotiko edo ze tratamendu izan dituen. Ez dakigu ze jaten dugun. Orduan nik uste alde hortatik badagoela ez jakintasun handia eta ez dakit ze puntutaraino kezkatzen digun ere, ez nik uste kezkatu beharko zigula,
bai, ekoizleen bizi baldintze zaratago, gure osasunan ere bai eragiten dugulako jaten dugun horrek, ez? Minon nik uste badagola ez jakintasun handia edo ez ikusi nahi izatea, eta guk kontsumitzaile bezala ere maiz begiten dugun bakarra da prezio merkea izatea, eta ez diogu garrantzi gehiagorik ematen gure elikadurari, eta azkenean ari gara gure osasuna solasten ere bai, orduan nik uste guk ere bai birplanteatu beharko genitula gauzak edo pixkat gehiago fijatu eta kasu eman. Eta ekoizleen lan egoerari, horren arira, ere hor genero desberdintasuna ikusten alda? Bai, azkenean bizi garen gizartea nahiko heteropatriarkala den heinean, lehen sektorean ere bai hori ikusten da, ez? Gizarteko arlo guztietan emakumeek egiten dugun lana nahiko invisibilizatua dago edo ez da ikusten eta ez da baloratzen, eta lehen sektorean ere bai gauza bera pasatzen da. Ematen du beti traktorean joak direnak edo hartzainak direnak edo baratzan lan egiten dutenak edo baserrian daudenak ematen du beti gizonak direla, minon horratzean badago emakumeen parte hartze eta lan handi bat ez dela baloratzen eta ez dela ikusten ez datutan, hartzen badituzu lurraren jabetzaren datuak, lur sail gehienak gizonen izenean daude edo ustiapenen titularitateak ere parte handi batean gizonen izenean daude. Horrek ez du erran nahi emakumeek ez dutenik hortan lan egiten, baizik eta ez dela bisibilizatzen. Izan ere horren inguruko dokumental bat egin zenuten, ez? Bai, hori da. Lehen urtean egin genituen Nafarroko 5 eskualdetan tailer batzuk emakume ekoizleekin, lehen sektorean lan egiten zuten emakumeekin, eta tailer hauen helburua zen hori pixkat beraiek lehen pertsonan kontatu ahal izatea ze oztopo edo ze traba zituzten beraien egunerokotasunean, bai lehen sektoreko langile bezala, lehen aipatzen genuen lehen sektorearen egoera prekario eta baztertu horrengantik, eta horrez gain, lehen sektoreko langile izateaz gain emakume izanta ere horrek ze oztopo gehiago suposatzen zian, ez? Eta horren arira egin genuen dokumentutxo bat eta bideo, ordu laurdeneko bideo bat, emakume hauetako batzuk elkarrizketatuz eta hori pixko bat kontatuz egunerokotasunean aurre egin behar diten trapa horiek eta oztopo horiek, ez? Egia erran, gauza dexent edo gauza uniz daudela aldatzeko eta traba uniz daudela, minon ezagutu dugun jende guztia niri beren iruditzen zait kriston indarra zuten emakumeak zirela eta argi dutela lantzen ari diren bide hori bide egokia dela eta hortan borrokatzen ari direla, ez? Orduan alde batetik bi gauza zuen alde, ez? Bai, egoera zaila dela eta zailtasuna handiz daudela, minon sinesten dugu bide egokia dela, orduan hortan borrokatzen ari direla. Orduan zuen ekimenaren proiektuen artean ere emakume hauen lana ikustea edo erakustea hor dago, ez? Bai, hori da. Gure helburua proiektu honekin zen alde batetik ahalik eta gehien zabaltzea elikadura burujabetzaren kontzeptua eta gizarteratzea eta ikusaraztea egitan gizartean eta administrazioan apostu bat izan beharko dela. Eta bertzalde hortan lanean dagoen jendeari, ez, badaude taldeak, badaude pertsonak dagoeneko ja hortan lanean daudenak eta urteak eramaki dituztenak. Orduan, hoiei babesa ematea edo beraien prozesutan alden neurrian babesa ematea edo, azkenean Nafarroa mailan hontan sinesten dugunak eta hontan lanean ari garenak pixko elkar ezagutzea eta holako sare bat edo indar bat sortzea. Eta ere hori azkenean multinazionalei edo orain indarrean dagoen eredu horri soluzio bat bilatzea, ez? Bai, azkenean da alternatibak eraikitzea eta bertze bide batzuk probatzea eta ikustea eta ibiltzea. Eta aintzinean, zegoen ereduari bueltatzea dela esan daiteke?
Bai, bueno, nik uste bueltatzea mino gehiago izan behar dela, orain arte funtzionatzen zuen eredu hortatik baliagarria zaiguna hartzea, zeren badire, ez dakit adibidez, ekoizleek salmenta zuzena egin ahal izatea, edo herrietan eta auzoetan merkatuak izatea hori, gizakian historia guztian zehar egon da eta funtzionatu du, ez? Eta uste dugu direla bide egokiak, azkenean ekoizleek beraien produktua saldu ahal izateko, kontsumitzaileek ezagutu ahal izateko zer jaten dugun, harreman horiek pixkot konfiantzazkoak izateko, harreman horiek lantzeko. Holako gauzak adibidez bai berreskuratu behar ditugu lehenagoko eredu horietatik, ez? Edo ekoizpen modu batzuk. Baina, bueno, egia da ez dela planteamentua ez dela duela 100 edo 200 urtetara bueltatzea, baizik eta berreskuratzea baliogarria den hori, eta gaur egun eskura ditugun abantailak edo, bueno, adibidez, emakumeen parte hartzea edo emakumeak ikusaraztea edo dependetazte makinaria erabiltzea ere bai, egokia da, ez? Gauza da, hori da, orain arte funtzionatzen zuen eredu hori gaur egunera egokitzea gaur egun gauden gizarte honetan. Eta nola lortuko da hori? Bueno, badago jendea martxan eta lanean ari den, arnez naiz da, aipatu ekoizle txikien egoera zaila dela, badaude ekoizle txikiak eta badago salmenta zuzena egiten duen jendea, kontsumo taldeekin funtzionatzen duen jendea, merkatuak ere indartzen ari dire, merkatu berriak sortzen ari dire. Nik uste badagoela geroz eta jende gazte gehiore bai, lurrarekin laniteko gogoa edo ilusioa duna, eta nahiz da trabak eta zailtasunak jarri, nik uste badagoela horren alde borrokatzeko gogoa eta gizartean ere geroz eta kontzienteago garela elikadurak duen garrantziaz eta lehen sektoreak duen garrantziaz, bai hori, azkenean gizarte bat autonomo izan beharko zen bere elikaduran, ez? Burujabe izan beharko zen, bertzenaz ezin bagara gure kabuz elikatu, azkenean guztiz menpeko gara. Eta zuen partetik proiektu honen baitan zer da orain arte egin dena? Bueno, aipatu bezala lehengo urtean egin genituen tailer hauek emakume ekoizleekin, eta aldi berean Nafarroko 5 eskualdetan ere bai egin genituen formazio saio batzuk, bai gizarte mugimenduko jendeakin, bai administrazioko teknikariekin, udaletxetako langileekin, landagarapen elkartekin, eta hola. Eta pixkot lehengo urteko prozesua izan zen elkarre ezagutzea, ze ordu arte pixkot bakotxa ginen gure airera eta Nafarroa mailan ez ginen elkarre ezagutzen lan hauetan ari ginen jendea, ez orduan hori. Egin genituen tailer batzuk edo bai elkarre ezagutu ginen 5 zonaldetako jendeakin eta gero ekaina aldean egin genuen Nafarroko Parlamentuan saio bat, non eskualde guztietako jendea etorri zen eta pixkot bakoitzak kontatu zuen bere zonaldeko egoera zein zen, zertan ari ziren, izan genuen aukera elkar ezagutzeko eta pixkot aipatutako sare hori elkar ezagutzen eta sare hori josten hasteko, ez? Eta aurten martxan dugun prozesuari begira pixko bat asmoa da sare hori indartu eta zabaltzea. Eta, alik eta indar gehien izatea, ez? Orduan, planteatu dugu lehenik eta behin berriz ere eskualde bakoitzan saio bat egitea eskualdeko eragile guztiekin, kasu honetan bai emakume ekoizleak, baita gizonezko ekoizleak, gazteak, hasten ari direnak, urteak eramak dituztenak, merkataritzan dabilen jendeakin, udaletxetako jendeakin, gizarte mugimenduekin, pixko bat elikadurakin edo elikadura burujabetza gaiakin zerikusia izaten aldun edo zeinekin, ez. Eta azkenean egia da, denek dugula zerikusia, denek jaten dugu egunero, orduan, printzipioz seguraski hurbiltzen da harreman zuzenena edo estuena duen jendea, baina egia da edozein talderekin edo edozein pertsonakin lortzen aldela harreman hori, ez. Orduan, antolatzen ari gara saio hauek eskualdez eskualde,
Iruñako adibidez izango da apirilak 12an, eta gero horren ondotik maiatzak 15ean egingo dugu berriz saio bat parlamentuan, arratsaldeko 5:00 aldean segurazki, eta berriz ere ideia da elkartzea eskualde guztietako jendea eta bai proposamen batzuk ekartzea, hori elikadura burujabetzan hildoan ze bide edo nondik nora jo nahi dugu. Eta pixko bat parlamentuan hori adierazi nekazaritza sailari eta parlamentariei eta gizarteari oro har pixko bat indarra adierazi norabide honetan. Ze nolako politikak behar dira? Behar dire politikak aipatzen dugun ekoizpen txiki hau eta lurrari lotutako ekoizpen hau babesteko eta indartzeko. Azkenean politika gehienak bideratuak daude edo egin dire multinazional handien edo ekoizpen handien perspektiba batekin, eta ekoizpen handi baten funtzionatzeko modua eta ekoizpen txiki baten funtzionatzeko modua ez dire berdinak. Orduan legea egokitu behar da bakoitzaren funtzionatzeko moduari. Ez dugu erraten ekoizpen txikiei dena libre utzi behar zaienik edo nahi dutena egiten aldutenik, baizik eta legea egokitua egon behar dela egoera bakoitzari. Horren arira adibidez, iparralden legedia desberdina da eta han ekoizpen txikiek baldintza egokiagoak dituztela, adibidez, salmenta zuzen egiteko edo etxean eraldatu ahal izateko, bertzen mota bateko baldintza dituzte. Eta adibidez, maiatzak 15eko saio hontara etorriko da iparraldeko laborantza ganbarako norbait, pixko bat kontatzera han nola egokitu duten legedia ekoizpen txiki hauek bideragarriak izateko. Orduan, hemen proposamenak edo borroka da, hori bilatzea nola baiteko forma bat, legedi bat, edo ez dakitze forma izaten aldun, minon bai ekoizpen hauek indartu behar direla eta babestu behar direla, hori gure elikaduran oinarria direlako, gure lurraldea eta gure paisaia mantentzen dutenak direlako, lanpostu edo lan iturri bat izaten aldirelako, ongi kudeatuz gero, jende gazteantzat lanbide bat izaten aldirela lasai aski ez, minon gauzak planteatu behar dire helburu batekin eta norabide batekin. Milango ituna ere asko entzuten den zerbait da, eta Iruñean praktikan jartzen ari da, ez? Orain dela... Bai, Milango ituna sortu zen duela pare bat urte, eta mundu mailako itun bat da, Milango hirian sortu zen, eta pixko bat itun honen helburua da hirien eta nekazal eremuen arteko harremanak indartzea, ez? Itun hau sortu zen hirien ikuspegitik, orduan pixko bat bilatzen duna da hori ez, hiriek beraiek planteatzea elikaduraren inguruan zer nolako politikak egiten dituzten, ez? Eta helburua izango litzateke hiriak ahalik eta burujabeen izatea elikaduraren inguruan, bai hiri barnean eraman behar duten antolakuntzarekin edo planteamenduakin, eta bai hiriak hiriaren hornitzaile den landa eremu horrekin duten harremanean, ez? Orduan, Milango itunan proposatzen dire zenbait lan hildo, eta pixkoa da lan hildo horiek lantzea. Orduan, Iruñak 2016an sinatu zuen, eta Milango itunan proposatzen diren lan hildo horien baitan, bai lantzen ari dela zenbait norabide. Orduan, oraindik asko dago egiteko, baina aurrerapausoak ematen ari dira. Bai, nik duten sensazioa da hori, egoera nahiko kaskarra dela, orduan gauza hauniz daudela egiteko, minon badagola jende haunitz ontan sinesten duna, eta nik uste gero eta jende gehiago dela, nahiko planteamendu logikoa delako, ez? Gure elikaduraren burujabe izatea, nik uste denentzat nahiko gauza logikoa dela, orduan, hori da geroz eta pauso gehiago ematen ari diren norabide honetan, eta geroz eta jende gehiago inplikatzen ari da, eta bakoitzak badugu nondik egin edo zer egiteko aukera, ez?
denak gaude harremanetan elikadurakin, orduan erreista bakotxak bere bidea edo bere aletxoa non jarri bilatzea, orduan nik uste poliki-poliki bai ari garela bidea egiten. Eta Nafarroari buruz ari gara etengabe, baina adibidez zuen kontzientziazio kanpaina horretan, Mexikon eraikitzen ari den burujabetasunari buruzko hitzaldiak ere eman dituzue. Bai, hori da. Pasaden urteko urrian aukera izan genuen Mexikoko lagun bat etortzeko, Cristina González, eta bera da Iximantzetik elkarteko kidea Chiapasen dagoen elkarte batekoa. Orduan beraien elkartean ere bai lantzen dute gehien bat emakumeen ahalduntzea, eta landa eremuko herriak eta gizarteak direnez ahalduntzea hau gehien bat lantzen dute elikadura burujabetzaren bidez. Orduan Cristina etorri zen 10 egun hona Nafarroara eta antolatu genituen igual 6-7 hitzaldi Nafarroa guztian zehar. Pixko bat lehenagotik ezagutua genuen jende hauekin eta ikusteko, nahiz eta egoera desberdinak izan hemen Nafarroan edo Chiapasen, badire gauza honitz agiz desberdina direla, baina gero solasean hasten ginen eta ikusten genuen baditugula puntua honitz amankomunean, ez? Eta azkenean borroka berdina dela eta elkarrengandik pila bat ikasten aldugula. Orduan esperientzia polita izan zen hori ikustea hemen borrokatzen duguna mundu mailako zerbait dela, ez? Eta bakoitzak beretik, minon azkenean borroka global bat dela eta denak norabide berdinean joaki garela. Elikadurari dagokionez eta geroan ere genero ezberdintasuna ikusten delako, ez? Mexikon? Bai. Hori da, han ere bai, aipatu bezala lantzen dute, Iximantzetik da emakumeen elkarte bat, orduan lantzen dute emakumeen ahalduntzea. Eta hemen ere bai lan egin genuen ez, pixko bat lehen sektoreko emakumeen egoera ikusaraziz edo puntu amankomun horiek ere bai bagenitun. Lehen aipatu duzu, ematen den beste arazo bat dela jendea azkenean ez dela oso kontziente guzti honi buruz. Zenolako erantzuna izaten ari du kontzientziazio kanpaina honek? Nik uste erantzun nahiko polita izaten ari dela. Aipatu ez dela, elikadura burujabetza ez da gehiegi aditzen den kontzeptu bat edo ez da sobera ezaguna oraindik, minon gero honi buruz hitz egiten hasten garenikan bai dela denek ezagutzen dugun zerbait eta hori denek badugu herri bat aitatxia matxien herria edo herri batean bizi gara edo asteburutan kanpora joaten gara edo orain hirian bertan geroz eta baratza gehiago daude edo gazte mugimendutatik ere gero eta gehiago lantzen ari den gauza bat da. Orduan nik uste kontzeptu bezala oraindik igual pixko bat arraroa egiten dela elikadura burujabetzan hitz hori, hola? Minon horren atzean dagoen ideia bera nahiko erresa da eta denek nahiko presente dugu, nik uste. Orduan, igual falta zaiguna da pauso batzuk ematen hastea, ez? Eta kontzienteago izatea, erosketak egiten ditugun momentuan edo taberna batean zerbait eskatzen dugun momentuan, pixko bat jakitea, ez dakit zerbeza hau, nongoa da, edo pintxo hau, zerekin egina dago, edo igual gehiago lako gauzak, ez? Minon, ideia bezala elikadura burujabetza eta elikadurak guregan eta gizartearen duen garrantziaz nik uste nahiko kontziente garela denak. Eta nola izan dezakegu proiektu honen garapenaren berri? Aipatu bezala, orain hurrengo hilabetean hasiko gara eskualdetako bilera hauek egiten, eta maiatzak 15ean izango da saio potolo hau parlamentuan. Orduan, bai gonbidatu jendea maiatzak 15eko saio hortara etortzea, eta eskualdez eskualdetakoa, gure web horrietan eta Facebooken, WhatsApp bidez eta kartelen bidez zabaltzen dugu ere bai. Eta gero eskualde bakoitzean bertako eragileekin lan egiten dugunez ere bai, ez dakit eskualde bakoitzean badaudeola referentziazko elkarteak edo pertsonak edo pixko bat zabaltzen laguntzen digutenak. Eta zuen kasuan adibidez bilatzeko mundu bat edo mugarik gabe Nafarroa jartzen dugu? Bai,
hortxe agertzen gara. Ba, primeran. Ba, mil esker Maialen etortzeagatik. Mil esker zuei. Eta hurrengora arte. Bai, hurrengo arte.